Iruditzen zaizkit ba. Nor izango da gizon pusketa hori? Badakit nor den, Lazarragatarreneko Juanito. Zenbat jolas egin genuen txikitan, Oñatin, nire osabaren dorretxera oporretan etortzen nintzenean. Dukearen etxera joango naiz. Txikitan behintzat, han egoten zen. Juanito! Hor al zaude! Zabaldu atea! Mariana naiz, zure txikitako laguna! Mesedez, zabaldu! Ba ematen du hemen ez dela inor bizi. Nola aurkituko dut nire Juanito maitea? Ai, nire Juanito maitea! Zu Mari Kastaina zara, ezta? Zetan zabiltza? Hemen ez dago ikatzik lapurketako, eh? Ez, lasai. Lagun baten bila nabil. Juanito, dauka izena. Ba ez dakit zein dan. Ez dut Juanitorik ezauketan. Eta lagunduko didazu bilatzen? Seguru izen horrekin baserritarren bat izango dala. Goazen, benga, lagunduko dut. Barkatu, kaixo, zu zara Juanito? Zure bila nebilen. Ze Juanito ba? Ez, ni pilotua naiz, eta nere mobiletia konponketara nator Altamirara. Aurtengo mendi martxako markajia azkarra egiteko. Ez dakit zein dan Juanito, baina hor Santana konbentuen seguru dakizia, eh? Honek danen egiten dia. Horruntza joango naiz orduan galdetxera. Eskerrik asko. Bueno, ba ni banoia, eh? Uzta batu behar dutela lagun baten mahastixan. Zorte on, Mari Kastaina, Juanito topaiten. Agur! Kaixo, Batman! Ezagutzen al duzu Oñatiko Lazarragatarren familia? Juanitoren bila nabil, bertako semea. Zu badakizu nor den? Ba ni nahiko berria naiz hemen eta ez dut herriko jendea ezagutzen, baina seguru Mojasorok ezagutuko duela. Ui, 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 Mojasoro! Nirekin haserre egongo da, ikatza lapurtu diodalako. Baina bueno, saiatuko naiz. Mila esker, eh? Mojasoro! Zabaldu mesedez! Zurekin hitz egin nahi dut! Mojasoro! Lapurra! Joan zatez nere etxetik! Ez etorri hona ikatza lapurketara, eh? Barkatu, Mojasoro! Ez nator ikatza kentzera! Zure beharra daukat! Aspaldiko lagun bat aurkitu nahian nabil! Eta pentsatu dut agian zuk ezagutuko duzula! Bakian jareteko esan dotzut! Ez dakot zeuri lagunketako inungo asmorik! Mesedez! Juanitoren bila nabil! Nire gaztetako maitasun platonikoa da! Behin galdu nuen! Baina ez dut nahi berriro galtzea! Bueno, lagunduko zut, eh? Baina ezin negar mesedez. A ber, zelakoa da ditxosozko Juanito hori? Ba planta oneko gizona da! Begirada ederra du eta oso jakintsua da. Euskaldun jatorra, esaera zahar guztiak ezagutzen ditu. Nola? Esaera zaharrak? Ez da ba txakolintxo izango. Ba nik ez dakit nola deitzen diozuen, bere izena Juanito López de Lazárraga da. Dukearen oinordeko zuzena. Nik berari esker ikasi nuen euskeraz. Baina zu Oñatikoa zara, ala? Ez, ni arabarra naiz. Baina txikia nintzenean, nire osabaren dorretxera etortzen nintzen oporretan. Zein da ba zure tio? Zumeltxegi dorrekoa da nire osaba. Kondearen ondorengoa da. Iñigo Vélez de Guevara dauka izena. Jo, ba ez dau emuten zu nobleziaren parte zarenik, eh? Bueno, ez da txakolintxo be, ha, ha, ha. Orduan, lagunduko didazu aurkitzen? Bai, noski, kleroa eta noblezia ondo eruan izan gara beti. Beitu, honaipe badabiz petankan entrenaiten. A ze pakete kuadrilla! Nik irabaziko dut txapelketa. Badatoz gaiztuak! Ai ama! Ai ama! Apaizak eta praileak, erraugabeko peleak. Ez ez, lasai, Martintxo, beste kontutxo batekin gatoz. Haizeak nora, zapiak hara. Burdina berotan jo behar da, esan ba. Mari Kastaina zure bila ibili da. Txikitatik ezauketan zarela esaten dau. Baina Juanito deiketan dotzu. Juanito López de Lazárraga, hain zuzen! Oñatiko dukearen etxeko semea. Nire bihotzeko Mariana Vélez Ladrón de Guevara, kondearen iloba. Txikitan maitatua eta gure familiarteko gatazken erruz bereiztua. Hainbat urte ostean, zoriak berriz elkartua. Agur Agirre, baina be. Azkenian, hainbeste urteren ondoren, Guevaratarrak eta Lazarragatarrak berradiskidetu dira. Ordua zan. Ba, Mari Kastainak gaiztua emuten eben, baina bihotz ona dakola erakutsi dau, eh? Jupi! Jupi! Martintxo! Entzun dizut, eh? Kontuz! Urruneko eltzea urrez, hara orduko lurrez. Gaiztua gure bihotz ona dako, Martintxo! Bai, danak zuk kenduta. Martintxo! Martintxo! Harrapaten bazaut! Martintxo! Astoa zaldiz jantziarren, beti asto. Nola gizontxo hori. Nola gizontxo hori.